Hirugarren greba eguna da, astelen astearte eta asteazkeneko greba egunak antolatu ditugu oraingo honetan. Residentzien sektorean Nafarroako lehen hitzarmena aurrera ateratzeko asmotan. Negoziazioak iazko maiatzan hasi ziren eta momentu horretatik bai patronalen eta batez ere Nafar gobernuaren aldetik ez dugu inongo aurrera pausorik ikusi. Esaten duguna zera da, zaintzen sistemak doakoa izan behar duela, duina izan behar duela eta unibertsala izan behar duela. Eta bide horretan ezinbestekoa ikusten dugu Nafarroako hitzarmen propio bat edukitzea. Eta hau esaten dugu estatuko hitzarmenak hemen oso egoera prekarioa mantentzen dituelako langileak. 1000 eurotara ozta-ozta iristen diren soldatak, asteburu bakarreko atxedenaldia eta komplementatu gabeko iteak.